Real, pero Ari, zeiten ari zeraten honen, zuk igual aipatzen dezuzu fededun jaio zinela organizatu baten. Zuk aurre aipatzen dezu, zure nahiko giro fededun baten jaio zinela, zer horako giro magiko bat zinguruan. Kontua da, biok ikusen dituz hor, konta esanak. Zuk esaten dezu, mamazazpi bat urte zen euskala eta neskarrara joan zinaten horietako baten, derrepente, esantzen dula, hau gara gezurra da. Konfesoreak esan zidalako, haragiaren aldarria, hain aldarri bortitza. Egia esan, menderatu egin behar zen. Berak ez da. Joseek ere kontra esan... Hor sortu zitzaidan zalantza, nik hau zintzotasunez kontatu du biluztu egener liburuan atal honetan. Eta Joseek kontra esan hoien aurrean, luzez, bezu fede kulturatua izan eta gero, esan daiteke, zukitezuna zure fedea moldatu edo kontra esan horiek nolabait albo batera utzi eta zure fedeari beste definizio bat eman kontra esan horietatik salbu bilakatzeko, ez? Orduan esan daiteke zuek berdin jaio zinatela eta kontra esan berberen aurrean bi postura diferente hartu dituzuela. Eta honek frogatzen du kulturaren ahomiztasuna eta... Egia da, hemen, garai bateko fedeekin ni ez daitekeela ja eredu izan. Eta garai batean niretzat ere zentua izan zuten erlijioetekin, beustez ez da zaitezakegula luzaro garai. Eta ni behalegintxoa egiten dut, behalarrean, erako horiek alda daitezen. Eta jainpari buruzko izkera moldeak alda daitezke, alda daitezen, eta irudiak alda daitezen. Nik ezatu zait, nik jaio nintzela, egiteko pasarean. Eta nik jaio nintenean, orain horretik agosturte, guztiz kultura, nekazun kultura zen. Gure basarean bizitzena zen nekazun kultura tipikoa. Eta niri, 50 urtetan, edo 10 urtetik aurrera. 10 urte arte, ni izan nintzen kultura agrario bateko seme tipikoa. Eta niri 10 urtetatik aurrera, ni zalantza lortu zaizkira. Fede arloan, sexu arloan, denean, hori bezala. Orduan, nik egin beharreko idea izan da, kultura agrario horretako nire fede, molde eta euskarrietari aro postindustrial batera pasatzea 40 urtetan. Hemen, denbora ikaragarri azeleratu da, denon ez da, eta hor, bakoitzak altuena egin du. Eta nik neure fede bizipenari eutxi nahi izan dio, zentzu handirik ez baten egitura eta erakunde batzuen barrua eutxie. Aide izatean nirezak zentu gira dut gaur egun. Bai, eta erakundean esango ditu, eta hori egopenera nahi garra egin gaur egun. Konbentuak, eta monasterioak, eta fraideak, eta religiosoak, eta apaizak, eta barruan nago, zer egin dezake, irten edo jarraitu. Irten jarraitu da ere, nire bizitzak, duela zentu eta beharra jarraitu da gehiago izan dezakela, hori irten da, berri, hasi behar lan ez dakit. Baina, esan nahi, bakoitza, ahal duen bidea egin bere bizimodu bari, norabide bat, zerki bat, zertan bat, eta zer bat, emateko. Hori da, hor, aldaketan biak dira. Batera, aro kultural, hiru aro kultural, dut ditugu, normalean, 500 urte joten dutenak. Eta buratu zen, hiru aroak, 40 urtetan, pasatzen. Eta hor, normala da, jaingoitzak eta religio erakundeak, eta dena, izugarrizko aldaketak izatea. Eta hortan gaude, hortan gaude. Beste oso egin dezakegu aurrera. Eta egin dezakegu bestautasuneko zure fedea doktologia esan egin. Zorraino, adonago, hau gizaren nomen dio, bere fenomen eraten horri zagoela. Esan zu, dakola da. Zerrikola bai kritiko egileako gindizaren porzentua. Atu dunduko maga eta egitu religioak, aturik esatu egin zagoela. Iluntzetan liburu sakratuak itzatzen dituela, eta iluntza bakoitza jenkoaren zat bostu dituela. Eta 2000 urte liburu itzaktu zuela bazina. Eta handi denbora batera beste liburu bat diktriño egin araziola. Eta besta batean. Eta jenkoak izaki hori estibulako esan nahi argi eta argi zer den. Eta mafinean biziren nahi jenkoak liburua diktatu beharrean, numena intzie naturaren. Hau, honek ez zute dauka, ez azoz ere errezago bat. Eta kristaua dela, Europa jaio dena mende batzutan. Musulmana besteetan, judua besteetan. Eta horren, galera zara.
Eta hau, eta zaila gaitezen, guztien eritziak errespetu. Eta orain arte behintzat, eta honek zaitzen, bakarreko, uste izan dute, jainkoa, bere herriari edo bere herriari mintzatu zailo. Eta indira berdinak ze, aikoak esan nahi dut, afuntzurrekin, ze, tunik normalena, nire ustez da, giza fenomenak direla. Ez dango, inspirazioik eta baina bero, eraz duela, bane ahotsan zioa. Oietuare baina ez da, oietuare. Bestela, nik esan da, ez filosofiarik, ez teologiarik, ez antropologiarik, eta ez da, ez da bizitua ere. Nik egitea ez nire eredu jateko. Galderei, erantzunak bilatzen zintzo. Zintzo esan nahi du hipotesi guztia gainean ipini. Hori liburuaren baina, mirena etortzen dizut, edo, zure idea egin duzulako, sufriarazi dizulako, horretan guk sufriarazi dizulako, sufriarazten duen erlegioa hortxe galdu dituz guztia. Sufriarazten, ez? Sufriarazten duen erlegioa ere, argumentuik ate egiago. Hori nik etortzen dizut eta zurekiko respetu eta mirena ere bai. Orain, zuk esaten bali madira, erlegioa azketan giza fenomeno dela, noski giza fenomenoa da, baina bai ez dakigu giza fenomenoa zer den. Eta giza fenomenoak bat duen barnetasuna eta zer den ez dakigu geu txortua da, bai, baina zer gagu eta zein pagantze da hau txorrek. Erretatia bezala, zein gu ere erratzeko gartea, natura gara, natura. Eta kosmos mugaezin, ikaeziaren... Baina dena dela, eta berriro teologan ez duzu moduan, bai, dendaren mugazuna, mintzatzen da. Fernandoren egia hau esan da, galdera da, zelan eratu gara mintzairari gabetik mintzairara, ze egiten ari garena, da mintzaren barruan joatu gure mintzairaren mugekin, gure potentzial, gure guztiekin. Eta hori da egin behar dena, teologia. Zurek begia da, funtsezko kontu bat planteatzen dut ascendentziana. Esaten denean gizakia, gure denbora aldatu honetatik, denbora espazio honetatik, dimensio batera igaroko dela, eskultat ezein melo den, eta ez baritzen ez da zoabitzen zutu liguran, zeko garen ere. Gure izkuntza ere bai, eta gure amodioa, eta gure kumpidera, eta gure edertasunariko lilura, eta hori guztia natura da. Natura, misterioa da, naturaren jatorria ez dakigu, eta jainkoa ez da hori esplikatzeko, baizik eta misterio esan ez ziren zentzua bakarrik dela errealitatearen agira edo adierazbidea, baizik eta esan ez zina da, errealitatea da niretzat bere azken munduan, torrean eta norakoan, esan ez zina da niretzat misterio horren barruan eta perplejidade horren barruan bizi naiz, eta hori izateko modu iruditzen zait arrazoizkoa dela, fede, bizitza esatean, nik ez dut esan nahi ezkintasunezko jaiotza eta berbizpun ez diseinu biek gelditu zela, eta nire liburuan ez duzu irakurri. Ez zure liburuan diozu, ezakigu bai behar da, ez? Ezkintasunaz ez dut hori esaten dut, logikoa dela, budari buruz, lao txerik buruz, eta hainiko faraoik kontatzen bezala, ama bekinakik jaioak direla, Jesusin kasua ere, mekanismo beragatik sortu zen mito hori. Beraz, du nahi duenak, bidezak ez esan nahi dudan. Biztu erakoan berdin, beraz, ez leporatu nahi, ez jarri gure lepora, zure lepora. Nire, eta baino nirezakoak, asko gara, asko, deustutik ator, eta deustu norbilera bat egin dugu ikerketa talditxo bat osatzen dugunak, eta zuk ez dituzu entzun, izan ditugunak, baina ez dago inor, zuk gozten diguzun sineskizun horien arloan, ez dago inor. Esan dut hor. Begira, esan izun lenguan ere, nik kope entzuten dut eta Radio Maria entzuten dut. Radio Maria entzuten dut. Eta nik liburak irakurtzen ditut. Eta hemen dago, kontreleko esango izut, zuakite tautekin liburua entzuten ari zarela. Tautekin eta batera da, posten naiz. Enetan, beti itzuli nahi izan du liburu hori izan jala. Eta nola bai dino, ez dakizu zelan itzuli dut. Adierazia izan daiteken taoa, ez da benetako taoa. La cagamos. Orduan, adierazia izan daiteken taoa, ez da benetakoa taoa. Adierazia izan daiteken jainkoa, ez da benetako jainkoa. Hori da, beraz taoa jainkoa, zuzurik egiten ez dutela eta, segundo. Lehen entzun dudanean,
siniestunak edo federunak gu esaten duenak, gu hori, ideologia konpartitu hori nahi nuke hori adieraztea, esan zuenatik, ideia horrek, ideologia horrek, begistakoa da indarraldi bat dakala jende askorengan, baina egiten dugunez, fede hori konpartitzen dut puntatik puntara daude antza, eta ideologia horren evoluzioan ere badago darwinismo mentalaz, gain dela, 5 urte, zue bio zutara, zuko eta zue gu hori eta darwinismo mental hori jenkoaren ideia nola horak eta gainera zure hori urtean gertatu zen ez dut, nedik gertatu, Baina pasatu gara galdera erantzun eta gau, gu ordena, fedea nola konpartitzen da. Eta dirudi, nik hori konpartitzen duzuela, fedei, hori edo konstrukzio hori edo nola. Konpartitzen da nolabaiteko, bizitza modu askotara esplikatzen dek eta genean inor esplika ez dakirena, eta hau, ez da hori urtetan gertatu. Hitzaren bidez, hitzaren ekibokoak argituz, eta argitzean sortzen diren beste ekibokoak berriro hartu. Edozein ikasketan, zuhasten zara gizakiari buruz egiten edo euskaldunizat zer den hitz egiten hasten zara. Eta, ekibokoak beste ondoren sortzen zaitu. Eta guztiok gara euskaldun, baina behar bada, zuk sentimendu batu dituzu eta nik beste batzuk, eta zuk kategoria batzuetan zaude edo zu alderdi batean eta nik bestean, eta fedearen arloz, zuk una punta batetik bestera hartzen duen arloz, horretan genetiko, nola baita ere, badu zerbait komunean, eta horrek biltzen getu. Baina, azkenean, hizkuntza bat, baina hizkuntza horretaz mitatzazten geranean, hizkuntza gogaldu egiten zaizkigu, babelen bezala. Eta hori, ezin, ekidin ezina, zernetik, horien dugu eztu, hizkuntza zakiak, geralako hizkuntza, ulerretara zituelako, baina aldi berean hizkuntzak elkar hasten dituelako, ze batekin gauza asko esaten ditugu, deno. Eta hori geratzen da, erlijio nolabait arte bat osatzen dutenen artean, baina baita ere ideologia elkarte bat osatzen duten artean, alderdi bat osatzen duten artean, sindikatu bat osatzen duten artean, eta bikote bat barruan. Eta batekin, gauza ulertzen dira, edo ekiboko horiek zuntzaren eta giza, hori baita da giza fenomeno. Giza fenomeno hori. Baina, jarraituta, nik usten dut, dagoela malgutasuna izugarria, bai zara gitu berria, zergatik, segun nork kudeatzen duen, kriston aldea dago. Hortan ikusten dugu, Irineo obispoa izan dena, Trikorni lantza eta evangelioarekin, ikusten ditugu Ameriketan, Indioai, historizko zarrazkien iziotean, evangelioarekin, baitere, eta ikusten dugu ere, Julia, sobrino, eta Martin Urbe, oso gaiza, eta evangelio erdinak. Orduan, noreke, hain ze, egin bat esparro zabala, eta hain dudak eta berdinek, eta repertazio berdinek eman. Ego, noreke, hori guztia jasan, erandu baten barra. Bai, nire kasu gara, nik nola jasatik dut hori, iruditzen zait, norbait, nik ere jaso ditut kasrakoak, nire erakunde barruan. Eta, orduan, duzu egiten duzu. Eta pentsatzen duzu, kaskarrako ondiegiak demonik bat dizkidate, edo margenak, edo estuago jartzen dizkidate, egin behar, zer egin dutan. Ni hain, utzi dezakek, paraile izatea. Utzi, edo, eragotz dizadakete, biologia eratzea, edo argitaratzea, edo lezagatzea, edo, horrekin ez bizitza amaitzen. Orduan ikusi beharko nuke, behar erantzuzuan egin, eta ezakit non biziko hori nintzarekeen, edo, horrelakoak gertatzen dira kasu limite batzuetan, gertatu izan den eta kolektibo guztietan. Beti eta kolektibo guztietan. Erlijio kolektiboa gara, izan duten darratik, izan zunagoak, baina, eta hor batzuk erragin dituzte. Baina, hori iruditzen zai, erlijioa ekin zai ikusi nuela horrek, eta hori direla, mekanismo psikologiko eta soziologikoak, eta hori horretzen da, baina erlijioaren funtsa ditzen dudana, horren, guztiaren, oraindik dago. Esango nuke oraindik, ez dakit du. Baina, hori, eta horrek definitzen duen guztia, txuraz. Azal hori. Uste da dela bat dut zela. Bai,
nire izkutuketan edo zakit joku bat bazen ez txikitan jokatzen nuena. Filmoa zen ez. Oso eskola agertzen zen edorta, inguruan oso, eta ikusi dut hemen ere jarritzen dela ez. Eta zorrotzak egin ditu ikusiko. Gauzak izaten zuenean zer gertatzen zen. Joesek esaten zio, bai, baina hori eta horrikoa. Osea, batek erasotzen zuela, gertatzen existentak. Orduan, galdera da. Joesek zer jaunko igolta baizik eta erakunde duta edo, ofizial duta edo, kontra, nik jore esperatzen dut. Eta norbetik edo ez da, gozten segurazki, ez gara joten eta pauskalo horre. Baina kontua ez dago, zer esan dut. Baizik eta horriko aldin bada zerreko horriko izan. Zerbait izan behar du. Historian zerak nola honitu den, gauza nola erakunde hori da guri Ekialdeko teologia edo filosofia beti esan da, azken nintzen ikatzen jainko. Ekialdean baditu bizu eta txiba eta rama eta bai, 3.000 zen eta edo 3.000 edo 30 edo 3 berez zote. Eta beti berizten da dela errekutsa. Arma, ditu beste batzuk, rama beste batzuk, zunjat beste batzuk, tao. Baina, bere izten du, hartzen du egin. Eta izenik ez duen, azken funtz, bere izten dute beti. Baina hori ez ekialdean bakarrik, hori kristauan, San Agustinek esaten du, ulertzen baduzu ez da jainkoa. San Agustin, inork, teologia marrekatu gari badu, San Agustin. San Agustinek esaten du, jainkoa esatean, zer den ulertzen baduzu jainkoa. Beraz, objektiboa esatean, zer esan. Jainkoa izateak esan nahi du, ez dela gure asmamen hutsa. Ez dela hutsa. Baina objektiboa esateak ez esan nahi, nik objektiboki, formati, logikoki, mugatu dezaki, eta objektibo eta niregatik kanpokoa duela, hori ez da. Eta hori da, kristau teologiaren historia osoan. Esan behar da, Iban izango nuke, Jose eta esan behar da, zaten dizut, azken parte honekin, ulertu behar dela, errakuntza, luze, eta ibaten historia modula, gako, jainkoaren kontestioetan. Eta negatiboan egiten da, zer ez den jainkoa. Erabiltzen duzun, jainko honi buruz, galetan non? Zer? Zertako nondik? Galderaren bat egin alda, zer duzun jainko hori buruz, zer logikari eta diskurtsoa nik hande dut galderaren espiritu edo zentu izan da, ezuek harreman ikuzuen edo talde antolatua edo zareten Eliza Katolikoen barrian edo nola hori. Mila talde antolatu daude, mila desberdin. Batzuk, joduntan bertari dira, San Frantziskoko jantietan, 100 laguni gari ematen, hor aldo bagerata, 100 laguni bazkari emateko, eta gehiena dira, Eliz inguruan, dabiltzan borondesan. Eta horretarako, beste batzuk, elkarrekin dut egiteko, eta beste batzuk, elkarrekin gogoetako. Mila mutataldea daude. Noski, eta, adibitzen zaitzen, naiz taoari buruz, ematen zainola, ematen zain izena, hori ez dela... Baina refundazioa da, hau fedearen refundazioa da, zure bizkoa fedea, ez ditu zensura, intelektualki, rigoristak izanik, diosuna, edo, ez da gizten duen iturriak historian. Baina historian, Jesus izan zen, refundazioa da, fedearen refundazioa da. Nazareteko Jesus dela izan zen transgresore handi bat. Zegoen, eratuta zegoen, botere religiosoaren, sistema religiosoaren, transgresore argi eta garbi izan zen. Horregatik kondenatu zuten. Baina, gero, izan diren mistikotia, nik San Agustina ipatu dizut. Baina, erreska luze bat eman daiteke, pentsalari mistiko eta teologo handi guztie gainditu dute, nolabaiteko jainkoaren irudi sistematizatu, objektibizatu hori, denek, Akinoko Santo Tomas, inorrepatzeko Santo Tomasek ere bai, Akinoko Santo Tomasek esaten du jainkoaz, esaten dugun guztia dela jainkoa, ez den, hori, ez da nik refundatua, baina Akinoko Santo Tomasek esaten du, eta bezu hartzazu Gurutzeko San Joan, eta hartzazu ekarraixua dutxako, baina horrekin baina, zaren dago oso luzea da. Ni gauza ez komentatu egin dut eta haizu zer baina gatozen izan zuzten. Ni uste esperientzia personala esaltzea oso zaila da.
Eta esperientzia horiek nahiko konbatitua direnean, oso gizakorra diren edo pertsonena direnean, agian da, baina ikutzen ez den zerbaitetan sinistea, eta horren esperientzi pertsona zatzen, nik uste zaitut oso izgutxenekin da, eta kostatan saltzen, zerretan zaila da, esperientzia hori esaltzea, zaila da. Horrein esan nahi dut, edortak, adibidez, bera esperientzia hori esaltzea, nire esagoa da, zurea esaltzea bat. Gero hori da nik uste dut. Nik uste dut titulua aldatu egitako zen duketela, eta nik titulu egin duke Jesusek siristen duen jaitori bai, eta ez. Garrasagoa da, eskerretean tipo bat dago, jara ez dago. Zalantzak egitzen du Jesus existiko. Jesus historikoa, hain da ereduzkoa eta errepikatua zen bariduri lehendaren aldaera bat. Bi, izan bazen ere, funtzean, azalde gardena da, ea, jainkoa den ala ez. Eta orain iristen naiz. Eta noski, gero, konstru hori egin bada, Jesusen begira, eta beste motiv egin bada, azertu beharra konstitua. Nik, hazen ditu liburu guztiak Mein Kampf irakurri dut. Eta Marx, eta Freud, eta Besea, eta Santo Tomasen agiru naiz baita ere. Baina hori barruko irakurketak dira. Nik daukan liburu hau joan nahi ezek idatzia. La Madalena, el último tabú del cristianismo. Nicolás Carnalda, estudios de teología, filosofía, psicología y filología comparada. Oda, nor da autoritatea teologian? Zein da barruko botere erlazioa, diktaktua eta guzti hori eta zelan mugitzen da hori. Hau da, legoak ez dakinak hartu dut dabitziko dea, eta irakurri du gauza bat. Nik hartu du dago eta ematen du serioa, eta hemen planteatzen zain. Jesus delako horrek Magdalenarekin izan zituenak, eta nik esaten dut. Baina, ematen duen testuetan, Magdalena hori izan zenik, lerro batetik Magdalenaren biografia egitera, hain dago jauzia diatze. Kontatu beharko litzateken historia. Izango litzateke, horregaren historia. Ez duak nolak izelan joan dian sorten. Jainkoak bere argitasuna ematen joan den, edo ia, horren moduan ritmoa da behar da hemen. Etingabe realitatea egitzen ez, mito bat da. Eta nik horren motibo objektibo gani duke, teologo gozoratu edo zera baten, zeretik esan ikartu jose liburu hau, egatzi dazu amaitzen duzunean e-mail bat ezazu, edo behitu mutila. Hemen honetan eta honetan nutz egiten du teologiaren arrekin. Ze honen oinarriak ere testuak dira. Eta testuak gai ambiguak dira, testuak ez dira ezer. Eta uste du zintzo horretara ere biziko zaretka. Baina horrein goz geratzen zaiguna da Jesus Nazaretekoa. Kontraesan batekin gainera, evangelio batzuek eta da funt ezaten dute Belen, baina zuek begiratu dituzue beste evangelio batzuk eta ez Nazareten. Baina beste evangelio horiekin zer gertatu da, Eliza, nire lego ezerean, erabaki zituela lau zirela, sino kaotiko, zan dezira, kaotikoa. Baina horren sinotikoetara ere jotzen duzue. Eta hor berriro ere segagidu. Eta zu